badakizue, 1927ko aprilaren 26an, bombardaketa bat nozitu zuen herri honek. Ni seguru nago gaur hemen, bai guretzat eta segurazko etorriko dien ezagizen batentzat, hau izango da marka bat, eta gogoratu egingo dira. Ni hona etorri nahi zenean aurrena gogatu naiz nire osabarekin. Nire osaba, bombardaketa egunean hemen gertatu zen, eta hementxe zauritu zuen hegazkin batek. I think of Baghdad, I think of Beirut, I think of Teheran. Papatian eztanda batzuk sentitu ziren, su zirristadak eta kea ikusi nituen herriaren beste muturrean. Gernikaren destrukzioa zen gure historiaren akabera, eta Gernikak suposatzen zuen euskal libertadeen eta gero Agirreren gidaritzapean, orduantxe autonomia berriaren proklama eta hori guztia, zen danaren apokalipsia historiaren akabera zentzu horretan. Egunkario arada, eroaten dut galtzetan. Nik etxian badaukat testigantza oso zuzena. Nik ama Gernikarra daukat. Gernikarraka, baina ez daukagu familiarik. Orduan alde egin behar izan zuten, eta hemengo dana galdu. Lo que pasa es por el mundo hay cosas que no se olvidan fácilmente, y menos lo que pasamos en Gernika. Egia esan nik markak idatzita gaur arte, ze zaila dan ahazturaren eta gogoratzearen arteko lehia hori. Horrek eskatzen hau ikaragarri. Hola baita ere, etorkizunean pensatu eta jaio berri horien etorkizunean gogua jartzea. Hay algo en la conciencia universal que acusará ante la historia el hecho monstruoso de que pueda permitirse por el mundo el atropello, el vilipendio y la esclavitud de un pueblo que nació y vivió para el arte, el derecho al trabajo y la paz. Agirre, lehendakaria, retrato de lo que somos.